Egingo dugu eta ondizko emakumezkoen aurrezku txapelketa. Bi kategoria egongo direz, gizonezkoena eta emakumezkoena, eta lehenengo ukiko dugu neska gazteak eta mutil gazteak, eta ondoren neska nagusiak eta mutil nagusiak. Froga bakarra egongo da, txistulariaren froga bakarra, hemen daukagu Jesus Mari Mayor, txalo bera bat berantzako. Eta orain txistulariak froga ingo dau. Txapelketa hasi baino lehen gogoratu epaimailan egongo direnak Gorka Saez, Felipe Agirre, Jose Miguel Oleaga, Gabriel Aronso eta Ander Garitaonaindia. Txalo bero bat eurentzako lan handia deukiela aurretik. Eta hasiko gara neska gazteekin. Partaide bakarra eukiko dugu, bertokoa gainera Leioakoa, Zurine Sánchez.
champion. Neska gazteek az bukatuta, mutil gazteetara pasako gara, bertan bi partai deukiko doguz, eta lehengoa, Algortakoa, Iker Martin.
atrás. Eta bigarren partaidea bertoko dugu Leioakoa Josu Marcos. Thank you.
gazten kategoriekaz bukatuta, nagusietara pasatuko gara, eta lehenengoak dantza egiten, emakumezko nagusiak izango direz. Lau partaide eukiko doguz, eta lehenengoa Portugaletetik dator, Ibabe Beristain. Thank you.
Bigarren dantzaria Bilbotik jatorku, Udara Diez. Thank you.
Hirugarren dantzaria leioaztarra dugu, Haizea Ormaetxea. Thank you.
Nesken kategoriako azken dantzaria, Las Carreras eti jatorku, Jasone Monasterio. Thank you.
Emakumezko nagusien kategoria bukatuta, orain gizonezkoen nagusien kategoriara pasatuko gara. Bertan, zein dantzari izango direz, eta lehengoa Leio Astarra Ekaitz Ugarte. Thank you.
Bigarren dantzaria, la txoperakoa dugu, Arkaitz Korrea.
Hirugarren dantzaria, hau be leio astarra, Gaizka Sánchez. Thank you.
Laugarren dantzaria Erandioti Jatorku, Eduardo Martín. Thank you.
jarraitu baino lehen, mesedez atzetik, isiltasuna mantentzen baduzue, bai epaiek eta dantzariek eskertuko dute. Eta jarraituko dugu, bosgarren dantzaria, Erandioztarra, Asier Amorrortu. Thank you.
Eta gaurko azken dantzaria Barakaldotik Diego Durán. Dantzariek euren lana egin dabe, baina sari banaketa hasi baino lehen txalo bero bat Jesus Mari Bayor txistulariari.
Eta baita be, epaile lanetan ibili direzen Gorka Saez, Felipe Agirre, Jose Miguel Oleaga, Gabriel Alonso eta Ander Garitaonaindiari. Tartetxu bat egingo dugu eta laster baten sari banaketeaz hasiko gara. Eukiko doguz Mari Carmen Urbieta Leioako alkatea, Estibaliz Bilbao Kultura Zinegotzia eta gure Ohiturak Dantza Taldeko ordezkaria. Txalo bero bat eurentzako be. Eta emakumezkoetatik hasiko gara. Gazteen kategorian, lehenengo saria txapelduna Leioako Zurine Sánchez. Eta emakumezkoen nagusien kategoria oraingoan. Hirugarren saria Las Carreraseko Jasone Monasterio. Bigarren saria Portugaleteko Ibabe Beristain. Eta lehengo saria hemen lotuko da Leioako Aizea Ormaetxea. Gizonezkoen kategoriara pasatuko gara, gazteetan, bigarrena Algortako Iker Martin. Eta gazteen kategorian txapelduna Leioako Josu Marcos. Nagusien kategoriara pasatuko gara. Eta epaimaiak ebatzi dau Leioako onena saria emotea eta izango da Gaizka Sánchezentzat.
Hirugarren saria Erandioko Asier Amorrortu. Bigarren sailkatua Erandioko Eduardo Martín. Txapelduna Barakaldoko Diego Durán. Eta bukatzeko txapeldunek dantza egingo dute lehenengo neskek eta gero gizonezkoek. Thank you.
Zuria berriz hobea, tantzalik hasi nahi duen.